Zer da bizitza? Kostako zeru hodeiak. Zoriontasuna zugan islatu nuen. Madarikazioa. Zuk burua txukuntzen dituzu. Nola dago nirea? Ostera, hegalik ez dut. Eta nire gorputza beheraka doa. Esna zaude? Ez, hilda nago. Zerbait gaizki egin dut. Nere kulpa da. Zu ba al zenekien azken goxoa izango zela. Lur grisan aurkitzen da nere bizitza, nere kartzela. Zure jarrera onartezina da. Ezin diozu garrasirik egin. Astero, astero beti zurekin bada zerbait. Nire burua maite ezinik, minaren sakonean itotzen naiz. Ta bizitzaz baino, bizitzea zer den adierazten badinat. Nola ezagutuko zu norbait, ezagutzen dituzunak galtzen ari baldin banaiz? Ez nao zu bezalako tipo bati azalpenak emateko prest. Zoruaren kontra joko banu, eta ezerezaren belzturan amildu. Gaur, orain, helduagoa naiz. Toki onean nago, izan nintzen gaztetxoa eta izango naizen nagusiaren arteko erdibidean aurkitzen naiz. Alabaina, talka egin aurretik jasoko naute. Dirudienez, beti bada norbait. Kostako da betiko alde egin eta desagertzea. Zer zabiltza? Hoteleko gela batean eta ezagutzen ez duzun emakume batekin. Holako aukerarik ez duzu askotan izango. Gainera, ni baino konpainia hobeagorik. Zergatik izan maitasun elkarrekikoaren premia? Ez al da idealizazio bat? Zoriontsu sentitzeko hain garrantzitsua al da beste norbait alboan izatea? Baina bizitza bizitzeak pena merezi din, ezta?